Opa! Gerarte! Eva, miren, chuyón, se le busqué bien de tarde.
Yeah.
애국스기 위한 나타남 Thank you.
Gangnam Style. Gangnam Style. Whoop, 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 whoop. Whoop on Gangnam Style. Gangnam Style. Whoop, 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 whoop. Whoop on Gangnam Style. Gangnam Style. Hey, sexy lady. Whoop, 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 we'll be right back.
Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 9848-4488. Irungo meak auzoan Ola Sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera. Kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola Sagardotegia. Serreria Aleman 40 urteko eskarmentu eta aleginetan, beti ere hobetzea eta berritzeko helburuarekin. Egitura erabilerako zura zerratzen espezializatuak, Frantziar aritza, izeia, Douglas eta alertzea materialekin. Serreria Alemanek zerbitzu hauek eskaintzen ditu. Lau aurpegietako marrusketatzea, insektizida eta fungizida tratamentuak, moldurak. Serreria Aleman, erratzun. Dantxarineako Landibar bentapeion behar duzun guztia aurkituko duzu. Instalazio zabalak ditugu modu erosoan eta lasaitasun oso zerosketa guztiak han bertan egin ditzazun. Gure arategian produktu freskoak eta kalitatezkoak eskaintzen ditugu. Marionau dendan emakume eta gizonezkoentzako lurri marka hoberenak ditugu. Tratamentu eta makillajerako aurkitu nahi duzuna bertan izango duzu prezio hoberenetan. Opari beresi bat egin nahi duzu? Zato gure bitxi dendara, ikusi eta froatu, inungo konpromisuri gabe. Oinetakoak eta osagarriak ere baditugu, emakume, gizonezko, aur zein gazteentzako. Zato denboraldi berriko modako azken joerak ezagutzera. Gizonezko entzat atorra, galtza, jerseiak, berokiak, zure egunerokorako edo eta ospakizun berezietako ere. Mais les mots ne sont que des mots, à les plus importants on y met nos sens propres qui changent au gré des gens. C'est con, c'est con peut-être con, à se cacher de soi-même. Umentzako arropa. Si nos schémas ancrés ne viennent pas nous figer, c'est le début de nos rêves. Gaztentzako modako marka, estilo desberdinentzako. Emakumeentzat aukera zabalak moda eta osagarrietan, ikusi eta frogatu. Kalitatezko mendiko punta-puntako marketako kirola ropak. Se rassembler un peu avant que le temps prenne.
nos envies et nos vœux, les images, les querelles du passé rancunier ont forgé nos armures, nos cœurs se sont scellés. Rester seul dans son coin, nos démons animés perdus dans nos dessins. Sans couleur gris foncé, on aurait pu choisir le pardon, essayer une autre histoire d'avenir que de vouloir oublier. Prenons-nous la main. Etxerako elektrogailuak, sukalderako osagarriak. Taberna eta jatetxea, mokadutxo bat hartzeko edo otordu bat egiteko. On n'a pas pris la peine de se parler de nous, nos fiertés tout devant, sans pouvoir se mettre à genoux dans nos yeux transparents. Le mensonge sur nos dents, impossible de le nier, tout le corps révélé. Zure zain gaude, Landibar, Benta Peillon.